nik uste dut izenburuakin ere desente asmatu gendula, kontatu nahi dan hortan, ezta? Eta pixka bat izango litzateke, sortetxeari egindako bertsoetan aipatzen du zuri zordaututu naizena, izana eta izena. Eta pixka bat etxe hori edo sortetxe hori edo familia hori oinarrian hartuta, urepelgo familia baten, esango nuke banik, argazkitxo bat izan litekena, baina balantzan bestaldean duenak hala bilatuta biztan da Salvadorren seme-alaba dira. Orduan, Salvador badao familia horren oinarrian, ezta? Orduan, Salvador da ardatza izango litzatekena, baina zinpristintzen da familia horren edo etxe horren oinordeko eta historia ikusten da pixka bat. Motibua eta halako akzidente edo hala tokatutako gauza batzuk tartean izan da, Salvadorren puntu dramatikoiek izango liak seguruna. Txistuak txalo bihurtzeana, omenaldi egunean hiltzea, omenaldian liburu aurkezten zen bitartean, hori banekin gauza potente horiek bat dela, eta bestetik bat zeon, ezagutzen una nik ordura arte zen, Salvadorren pixka bat zea hori, ezta? Txuri beltz hori, aurpegi bat eta bestea bazitula, beti zurrumur hori bada, ez? Salvadorren inguruan. Orduan, banekin fondoan bat zegoela gaia zentzu horretan, pixka bat dokumental bateako giroak edo ematen edo laguntzea zeukana. Eta bilatzea joan nintzen pertsona. Eta jakinik baita ere, biztan da, bertso aberatsak ziala eta batez ere ezagutzen dituna nik ordura arte, jende asko bezala zian kantariek abestutakoak. Batzuk ez dituzte jaingo Salvadorna dira, nik hori horreaino banekin mintzat. Laboak kantatzen dituen herria eta hizkuntzana Salvadorna diala edo Anje Dualdek abesten zitunak edo besteak. Orduan, hoxe neukan hasieran eta gero odolaren mintzoa eskutan. Orduan, horrekin ekin nion eta bilaketa zen hori artzainarena. Hasiera hartan artzainarena eta geroa horrek ere bidea egin du, konturatu nintzanean hasita belaxe, ez zuen artzaina. Artzaina sortu dan mito hori da, gure aita laboraria zen. Eta hor joaten zea, pixkanaka, pertsonaganako bide hori. Eta gero juten zea barrua sartzen eta gauza askotan gainea, ez dakizu edo nik ez dakit errealak dian kontatzen dituzunak edo zuk bilatu nahi dezuna ere, ezta? Ez da pertsona hori, daudenak ere baina idealizatzen ez dut esango, baina saiatzen zea zuk bidea egiten bereganakoa eta askotan ez dakizu hori dan edo ez. Eta nire hipotesi horiek azken finean montajean daude eta nik uste dut atmosfera bat izango dela, ez pixka bat irekita gelditzen dena, azken finean persona ez dezu kontatzen, orduan gauzak ageri dira, baina ez ditut horrelako gauza irudik zearik ez dut erabili azkenean, ez da ibili. Ez nik uste dut Salvadorren zea izan dela, ez dakit nola esan, nire esku ez dela inbeste sartu. Lehen proiektu luze batetin entorren eta ez nun berriz ere alako batean sartu nahi, orduan Michelengan ikusten nun artzaina aitea bezala, bertsolari aitea bezala, Salvador bigarrena itzal hori, ezta? Eta orduan, Michelen bitartez, aitaganako bideo hori eskura neuka baita ere, aitaren bitartez harremana banulako nola iritsia eta zea, baina beren egindako lehenengo bisitatik ikusi nun, eta gaine esango nuke tartean izan zula zer ikusia, aurrenengoa behintzat fisikoki, ostras, Salvadorrenien ez daik bizi Michel. Orduan, Salvadorrenia etxeak, Salvadorren zentzu batean izena daramana eta zea guzti horrek, baina segituan esan zian, oi, eta Daniel nolakoa dek, edo zer da, edo pixka bat, ikusi nun beste nahi eta arrebak ere badia. Eta banekin herriego gogoan edo egitako libururen batean ikuste dut, aipatzen dula Salvadorrek, Henri eta Alabaren argazki batekin poeta ona dela Alaba. Hori ere banekin, orduan ja ikusi nuenean etxerako bidea Danielekin eta Alaba poeta eta esan nuen, ostras, hemen perfil desberdinak daude, ezta? Eta guztiekin osatu lehike aita agian. Gero gehiago sartzen joan itzela, argiago ikusi nituen perfil desberdin horiek edo zer esango desberdinak, aitaren osagarri izan zitezken edo bakoitzak aitan gandik hartu zitunak edo aitaren antzeko izan lehizken
afizio edo perfilak, ezta? Eta orduan ja izan zen erabakia Michelekin lehenengo bisita izateako, eta beak ere ala planteatzen zidan itzeintza besteekin. Eta orduan hor gero jalana izan zen, Laurekin dokumentala egitea iristea, edo behaiek ikustea edo ikusiarazi nahi izatea. Azken finean, ni naiz ez dakit behaiek ala ikusi duten edo nire insistentziatik izan da, baina ikusiarazi nahi niena zen, zeuek nahi baldin badezu egingo dut, bestela ez dut egingo, ez du zentzuik ni etorri eta zuek eman nik eskatzen dizuten, ematen baldin badazue, zuek sinistu gabeztu balio. Eta orduan horri izan zen, lan desente egin genduan ikuste eta alkarrekin, bere egintzat ere ez dut uste erresa izan danik kamaran aurrean jartzea, badakit ez dela erresa izan, ez dut uste ez da izan. Baina, sentitu arazi, intentzio honekin nik uste dano joaten gelaino, zuen ganako ere, nahi nuke zerbait aberasgarri izan dadin egin, ez da, eta horri izan da lana, baina bai, aurrenengo egun hartatik, Michelen aukera ikusi gendun etzala egokiena eta lauekin behartzula eta hori izan da bai. Nik uste dut, eta ez da behin gainean ere intentzio izan, Salvadorren bertsoa aztertzea edo Salvadorren bertso master bat ematea dokumentala bitartez, eta hori izatea Salvadorren sorkuntza hori izatea dokumentalaren oinarria. Gehiago da nik uste eta hurbilpen bat Salvadorren gana eta bere bertsoen ganako hurbilpen bat, eta horren bitartez edo horrekin batera Salvador pertsona ganako. Orduan, Salvador bertsolari bezala ezagutzen duena nik uste pertsona bezala zehatzeko aukera izango dula. Bueno, nik uste bere kontekstuan jartzekoa. Eta ezagutzen ez dunantzat, deskubrimentu bat izan daiteke. Grazia egiten ditu gaindik, nik bade lagun bat, beti esatezuna, eta enekin zergatik ere, edadez ere zahartxeagoa da, eta hark nik uste garai haura txiki zalare bizi izan zula, Salvadortek Euskal Herriko Bob Marley, esatezunak. Eta bueno, badia gauzak ikusten dezuna, personark bazula bere lidergo bat edo bintzat, halako izakera sendo bat bazula historia egite iristeaino, ez da? Ez dakit. Uste ezagutzen ez du nantzat, beti daukat sentsazioa gauza txikienea, ahalik eta txikien kontatu ezkeo, orduan eta unibertsalagoa diala gauzak, ez da? Konkretu hori mundu guztian ulergarria dela. Eta bilatu ditut gauzak ere, edo igual esplizito gizatu gabe, Euskal Herrian egoera ere, iparraldekoa eta hegoaldekoa eta, hitzez behintzat presente izatea eta egoera anormal horren islada bat ere egotea, pixka bat kanpokoek ere ubikatzeko edo zer dian. Bertsoan ere ez nahi sakondu, zer dan bertso bat zehatzen edo, entzuten dira bertsoak eta badakizu poesia moduan diala eta gaina hizkuntza entzuten badiozu errimatzen ari dela eta zea, baina sakondu gabe, ez da, baina kanpoko ark ere izan dezala jarraitzeko gogo hori. Ez da egitzen bateainoko izango da Euskal Herritik kanpokoentzat, probak izango dira eta ikusiko dut, hori adibidez Barcelona bertan ipiniko deulako. Baina ez da egitzen bateaino jarraituko duten edo nun galduko dian, ez da. Asmoa bada ikusle orokorrantzat izatea eta ez dut mugatu nahi izan. Hala ere biztan da gauza batzuk galduko ditula kanpoko horrek eta ari ez da neteten galera hortan, ez da. Eta hemengoentzat berriz izango dira gauzak askozeko notazio gehiagoekin sentituko ditunak. Orduan gelditu da hori elkarrizketa dira batez ere oinarria, lehen ere asmoala zen, baina bazitun hori beste sekuentzia batzuk edo gehiago, igual egunerokotasun hortan, gutxiagoan gelditu dianak, eta gero egon da beste erabaki bat aseratik zegoen, gero bukaeran landu deguna asko, pixka bat forma emateko guztiai, eta izan da, bertsoekin batea, Salvadorren bertsoekin paisaia o pixkat ingurura erakusteko asmoa bazan, hori egina zeon, baina Salvadorreniari, baserriari edo pixka bat Salvadorren mausoleo horri pixka bat indar gehiago emate aldea badia
kamera mugimenduekin da pixka bat beste guztitik ertena ez da pixka bat lantaldetxo batekin da egindako gauzak irudi aldetik pixka jantziago egin da eta bueno etxe horren edo bai pareta horien atmosfera hori eman nahia ez. Gauzak iritsi dian bezala, nik hartu nu lehenengo arantza bat, nik hau Donostiko Zinemaldira orkestu nahi gendun, ez guk orkestu gendun. Ez zen onartu izan, edo ez zuten aukeratu. Orduan lehenengo golpea izan hor, hala ere ez dakit nola, ni normalean erortzen dianetakoa naiz, reakzio eskartxamarra izan zen, hau itzaio tokatzen, ezta? Hau ez da bere toki izango. Eta gero gauzak iritsi dian bezala, Durangoko azoka azaldu zen, eta hor ikusi nun abituzak, ez dek Donostiko Zinemaldia eta ez dek bain esan nahi, hau hobea dek, eta horrekin ere buruaz zehatzeko. Baina bai izaten nun abitu Salvadorren habitata, euskal kulturaren tenplu azken finean urtean behin izaten den hori, abitu hori izatea ez. Eta gero erregaloa izan zen, ekoiztetxetik abisatu zidatenean, Azpernen ere bat zeok zinemaldi bat, eta han proposatu digu eta baiezko esan digute. Eta nik aseratik neukana zan, edo nire nahia zan, enula Gipuzkoar salbatzaile bat izan ara joan da, ez? Iparraldea hauena joan da, nik uste dut normalean ala juten gealago. Eta orduan nahi izan dut aseratik haiekin egin, han ingurutik han inguruan ere saiatu nintzen ekoiztetxen bat edo zerbait edo bintzat, protagonismoare bertako eman eta hango izan zetila, naiz da nik kanpotik etorri, eta nik ez deten gainetik enduko Gipuzkoar salbatzailean zea horietik, eta izatea ere seguruna, handik egin. Eta bitu nondik noa, azkenean, Azparnen aurkezten da aurrena. Eta orduan horrek adibidez, postu nahu, ez da, nik uste bere habitatean aurkeztuko dara, eta gainera familiako ere modu batean joateko aukera eman, eta hor, gure kasuan, bertso mundua itxian badet. Eta umetan, nizaitzen inoen, bisuan edo, haiteak abatzen esate zila, ni beti esaten benio nik handitan bertsolari izan behar nula. Eta bertsoak, ni buruz bertso asko. Buruz ikasita, gure aitea orduan bertsotan egiten nahi izan orduan behak bizi zeduzkan hori eta bertsolaien bizitzak eta bertsoak nik uste lotakoan kantatzen dizkiguna bertso zela nik ala kantatzen dizkigu baina ez. Eta geho berriz, dizi esango nik iruditzen zaitala, aitea itxian bertso eskolako maixuta izan da ebitatze hori, ez da aiteakin ez. Orduan nik ez dut behin bertsotako ze izan, bertso eskolan ibili, gero idatzita egin izan ditun. Eta geroa, pena ez dut esango baina nik pentsatzea kapazide egiko niela. Eta nire burua esan, ez dut aitortzen hori bezik eta batez ere zeharik eta klasedan buruantzat eta ikusita pena bat badet, ez? Hori landu ez izanena batez ere planta hartzen dalako, azala egiten dalako, plaza, hortako balio baldin badezu, ze bestela gero sufritu eta zea ez, baina plaza gizon emakume opiskat egiten zealako, gero bizitzan aurrean erabakiak hartzeko ere edo posturak hartzeko, jarrerak hartzeko ere ze kapazia eta ariketa aberasgarria izango litzakela eta balioko liakela ez, o balio izango zidala. Hori bai, horrea ino iristen ez ni bertso munduan. Eta orduan, iturritik edan asko egin dut. Hala beharko zuen oetzun, ni goatzen ez garai batean hitzetik hortzeran ibil nintzanean lanean. Gurekiak ustez baten bate hemen inguruan lagunen batek esan ziren, etorri semien ere bidea, esan ziola. Eta orduan, ez dakit bidetik erten da ibili nahi zen, bideik badan, bertso mundua beti dut, nik presente. Eta orduan, Salvador dudai gabe hortik etorri da. Hortik etorri da horrek eraman hau gara. Bai, dudik ez.